herri-zerri gabiltza eta gaur Donostira etorri gara. Hemen jarri du karpa, Gipuzkoako Foru Aldundiak. Ba, gure aurrekontuen dirulerroak zeintzuk diren adierazten ari gara, gure ekintza eta ekimen nagusienak asaltzen. Eta guk batez ere nahi duguna da idei berriak, iradokizun berriak, proposamen berriak danak entzun, aintzat hartu, ikusi, aurnaketa egin herritarrekin, eta ikusi posible daukaten idei gehien horiek aurrekontuan sartzea. Eta hori da nagusiki ona hori egitera etorri gara. Astean zehar, 21 topaketa izan ditugu, Gipuzkoako elkarte nagusiekin, atzo adibidez, Zarautzen ekintzaileekin egin genuen bilera oso interesgarri bat, baita nola ez mundu ekonomikoko pertsonekin, Karitaseko topagune bat ere izan genuen, han 21 lagunekin ere, bueno, ba, pertsone askoren egoera zein den hobeto ezagutzen. Azkenean, idei berriak aurnaketak jasotzen ari gara, eta segurazki urrengo aurrekontuetan idei aurnaketa proposamen berri horiek danak aintzat hartuta, ondo aztatuta, segurazki urrengo aurrekontuetan bueno, azalduko dugu, islatuko ditugu eta aurrera emango ditugu. Azkenean, Gipuzkoa denon artean egiten dugu eta aurrekontuak ere bai.